Araba, kaixo, badakizu ezer ikusiko dugun orain? Eta badakizuen nortzuk prestatu duten? Ume hauek, laurteko umeek prestatu dute antzerki polita. Protagonista da Tulipana. Eta antzerkiaren izenburua da Tulipan txikia. Ikusi nahi duzue? Ba, isilik eta aurrera. Erritik urrun tulipan txikia bizi da. Lur azpian dago, aspertuta eta bakarrik. Antea jotzen etxut du Tulipana. Nor da? Euria naiz. Zer nahi duzu? Zurekin jolastu nahi du. Ez, joan zaitez. Eako empakia roako zen. Geroago eguzkiak botzen du. Eguzkia naiz. Zurekin jolastu nahi dut. Ez, joan zaitez. Beroago haizea tximinean jotzen du. Nor da? Haizea naiz. Zer nahi duzu? Zurekin jolastu nahi dut. Ez, joan zaitez. Hiru egun pasa dira eta euria gute eta ez elkarrekin datoz. Euria atetik sartu da eta Tulipanari ura eman dio. Eloti, pintura eta lau handio. Haizea tximenetik sartu da eta Tulipanari aia eman dio. Euria eskua emanez eguzkia beste eskua emanez eta haizea bultzatuz Tulipan txikia atera dute. Gora atera.
Zez zelain polita, lore asko dago. Tulipan txikia positago eta jarrezka hasi da. Eta gorri hori ipini da. Tori, polita bihurtu. Zelaian lore asko dago, arroza, rabelina, eta betxelorea. Eta beste korreletako beste tulipana. Bat, bi eta hiru, uda. Berriro goe, begira zelaian, zenbat lore. Tulipan. Altea albesten dute. Uda berria datorrenean, txori guztiak dantzari. Arrozak eta rabelina jai, unpe guztiak dantzari. Arrozak eta rabelina jai, unpe guztiak dantzari. La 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 la. La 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 la. Primeran egin dute